nire iritzia da, feminista izateko, behar da zure bizi moduan bizi emakume bezala, aldarrikatu zure generoa eta defendatu, eta bertziri errespetarazi emakumea zarela, eta balio duzula. Eta sinistu ere bai lehendabizi, klaro. Egiaran ez dut bizi izan, ez nuke nahi izan, ez ere, zertaz pentsatzen dut dela izaten alden gauzerik txarrenatekan, baina egia da horren aurka nagola bai edo bai, hori da. Bai. Saiak bai. Gaur ere beru egin behar du, Kaixo! Kaixo, egunon! Kaixo! Ze balda hon lekui gauerako? Sentitzen dut, dena bete-betea dago. Ze pena, holoko neska politak. Zenbat gauerako nahi duzue? Ze gau bat, Bai. Guk ez daukogu lekurik, baina saiatzen lan naiz ja nire beste lagun batzuek ote duten lekua, beste landetxe batian edo. Ne bali maduzu deituko dugu. Bete-betetan. Bai, orain bai, sasoi honetan normalean beti-beteta egoten da. Hala da, bai. Zenbatentzako lekua dago? Hemen baditugu bertan, hau da Iratzeko berea, eta bertan baditugu bi landetxe. Bat dago 10-12 personan dako, eta bertzia 8-9 personan dako. Badago aukera bi etxeak elkarra lokatzeko, edo banaka baita ere. Kontatu behar nauzu zenbat edan duzun horrela, toz? Kinto besta izan zen. Atzo bai, eta parrandan, arratseko beretzitan izin aietuz etxera. Klaro, guain resaka. Zorutan aietu zen aritz. Bai, beretzit laurdetan edo. Beretzita laurden. Eta gu lanean gainera. Eta gu lanean. Hori. Eta? Zenbat zineten? Hoi. Zalainen? Bueno, toki. Joan zineten gero herrikirolak ikustera? Ah, bale. Pentsatu nun, Jarri Iker, bai? Jarri Matxia. Pues bai. Tornetzen jakurro eta sartzera. Ah, klaro. Bai. Oain, egotxurukunt hori atetzera. Klaro. Eta gaur arratxean berak sartzen ditu edo zu joan marrazara? Hori arrantzun, azten nindel duzela. Aitzongi. Eta ez da ditu, azte osoan. Ja, hori da. Eta gaur berriro. Bai, hori hola da. Eta galditzen zaiona gainera. Pues bai. Aitzongi, ongi mantzi zuten bazkaltzera? Bai. Zanetzen ninde pilo bat, ez? Gu beti ginen. Ah, bale. Orduan gotxie betia. Gaurko gaztiek ez du lanik nahi, ez du nahi. Obligatzen da, biharko, bizitzikotan. Ja, mio, ez da normala ez dela, 80 urtetan gelditxuko behibiltzia horrela lanien ere. Sinale gauza dela. Bueno, mino ez da hori. Ez dara denak aietzen? Bueno, ez dena aietzen ez du inen sekular, mino. Horan nahi dut? Nio arraten zuten leheneko, gazteten ineztunak. Zartan? Zartan obligatzen da lehikia. Zukorran duzu, Hori gezurra da. Nik gazteten indu lan handuit, eta gainera sehitzen du guti, eta guain guti. No, hitzen dut, sehitzen. Eske, odire jaiuak, zatez jaiuak sasoi batian dena lana zena. Lana eta sosik ez. Ze sosik, guk ezkinen jakiten jornali bazela. Jan truk. Bai. Jan truk. Eta guk berriz, hor gure zuen generazionetik gurera badago aldaketa. Eta aukeri gehiago. Egia da. Ongi bizi gara, ongi bizi dire, egia da, lana gutxigo egiten da. Balima da bizitzeko eta ongi bizitzeko, ez? Ez duzu gehiago bihar. Nik gaztein modan pasatuten usteriko benak, pentsazu, arratuntela txarra dela, soldao eskibenta. Soldao eskibenta, zazte, arratun ziute. Han estruziuk eta. Bi hilabete termuko, ingin manderak uratu eta orduko 7 kilo irabazi panitu. Bueno. Txete joan da 7 kilo, soldao eskin. Jo. Hombre, zarentzen eskasiare, ez? Eta gero, Deskantzu falta. Baita. Eskasia bino gehiago, deskantzu falta. Bai, handi hausere gehiagi egin gabe, ez? Estruzioa. Egon. Ordu pare bat goiztan, ura
Bera da Agustin Leoniz, da nere atxa, bera da nere iloba, nera nahian semia, Aritz Leoniz, eta bera Iker da nere semea, Ikerrek badu autismoa, eta beharra bereziak ditu, motiko ona da 6 urte ditu, Aritzek ere bai baina egin behar dituzte biek. Ikerrek abuztuan 2an eta Aritzek abuztuan 21. Meretzian, neke meretzian betetzen ditut. Eta tatxi betiak ju, apilan 30an 69. Zepatzen juzola bekainak. Eta ze normalean etortzen dira laguntzera, o...? Laguntzera, lan ematera ere bai, biharri berek errandu, Eta gero, baditu bihorrak ere bai, etortzen da bihorrak ikustera, eta eskuz horrekin elkar ikusten gara. Guri joaten gara, bio berare etortzen da maiz, nahi dugu etortzea gainera. Eta laguntzera ere bai, Ikerrekin eta guri ere bai, bihar den guzia. Dena desberdina da norbere arabera, aldakin guztu forma duen munduak. Buruz bera ikusi nahi badezu, desberdin sentitu nahi badezu, desegin txoria buruan, hankak airean igo nahi badezu. Que no te da los dos musus. Que no me habéis cantado. Pero venga. Venga, otra vez. Jarri musu. Gergatzko. Zorionak jarri, zorionak beti. ¡Aupa! Bueno, esto es el que chincha y luego, Eso es. El chinchón. O tiene que haber alguno, Tiene que haber alguno. No cambies, que tiene que haber alguno que dirija la orquesta, como digo yo. Pues muy bien. Pues nada. Habrá que despedirnos también. Sí, porque, oye, ya os habéis despedido de mí, pero de vuestros vecinos no, o sea que os toca también. Cuando vayan a Argentina nos avisan. ¿Cuántos años has hecho? Qué casualidad, ¿verdad? Las dos. Hasta eso. Pero ¿os dais cuenta que hasta eso? De verdad. Que hay decoración de globos. Vamos, cariño, guas. Tenemos la decoración de globos. Podríamos haber aprovechado, ¿verdad? Habíamos hecho una fiesta conjunta. Y nada, un gustazo. Igualmente. Que os vaya muy bien el veranito. Ricasco, Maite. Bye. Oye, tú a disfrutar del día, que acabas de empezarlo, A ver, que mucho cantar, alguna sorpresa o mucho algo, cantar, ¿no? pero oye, aquí algún regalo. Ya me han hecho un reloj, bye. Tú pide más, Yo pide más, tú pide más. eso. Tú pide, que el no ya lo tendrás. Ya decía yo que no te veía, estás por aquí. Muy bien. ¿Qué estás preparando la barbacoa? Muy bien. Decíamos que qué casualidad que tenéis cumpleaños vosotros y los otros también tienen cumpleaños. ¿Habéis coincidido en todo? Hasta en la casa. Bueno, eso no sé. Bueno, en la casa habéis coincidido, es verdad, pero sí, es casualidad también, ¿verdad? Y muy bien. Se llevaron muy bien también. Tu padre además es bueno al ping-pong, me han dicho que, vamos, de todo, ¿no? ¿Qué hombre más apañado? Muy bien. Cualquier cosa me decís, que andaremos por aquí, Hau zen sotua deitzen dugu guk hemen kuadra. Ez dakit nola erraten duzun zuek, baina guk sotua deitzen dugu. Eta bere zati hori da betiko atia. Orduan egin duguna da pixkota apaindu zonalde hau, eta landetxe batek du sarrera kanpotikan ikusi dugun bezala eta bertzeak du hemendikan. Orduan, hau egoten da pixkat idekia beti, bi taldeak hemendikan ibiltzen dira. Hemen badago komuna txiki bat, ez dakit nola egonen dez, eta ez goizien pasa dut pixka bat, baina erabiltzen da jendia dabil, eta orduan hori ez. Joanen gara barrura, bali maduzue.
Eta ikusiko dugu pixka bat nola utzi duten, eta hau da landetxe bat, eta hau da bertzea. Orduan, nola bi talde dauden, egon diran eta bi talde izanen diren, ate hau itxita dago, eure bertzeatetik sartzen dira, eta gu ibiliko gara hemendikan. Orduan, ne bali mauzu esartu, txiko datia, kontuzen bali mauzu pixka bat zangoakin. Horrela hemendikan. Hau da berez joan diren landetxea. Orain egin behar duguna da, bueno, denak pixkat garbitu, prestatu, beste taldea etortzen denean, hori dena prese egoteko. Bai oheak eta dena garbitu eta hasiko gara pixkat mangiriak eta kentzen eta ja pixkat lanean, zetaz gero bostako edo, arana dute etorriko direla, espero dut aietzea bostako, baina ordu bat eta 10 ditugu, pixka bat lan egin. Etorriko dira Joritz eta Jose, eta ja orduan ja bazkaltzen dugun pixka bat. Bai, nik, bai nire semeekin eta bai nire jobakin ere, saiatzen garena da, txiki-txikia direlikan egiten duguna, mangiriak entzen ditugu, eta eurek erantzen dute labadora handiara, banantzen dituzte, eta gero ja pixkanaka sartzen labadorara, alduten guzia eurek lan egitea, ez? Gainera bakotxok ditugu gure lanak pixkat finkatuak. Orduan eroso da, zertaz ez dugu ari bihar zuk egin hau, nik egin indutura, bat bertzeare, nik egiten dut hau beti bezala, ez? Bai, jazta. Badekigu lan hori bukatua dela, ez? Ongi eginen duela, ez dugunei azkar egitea, baizik ongi egitea. Denak gizonak dira. Eta etxeko gauzak, etxeko asuntoak, igual egiten dira hemen. Bai, hala da, hemen denak laguntza behar dugu, hemen niri bitzen zait ez dela emakume lana edo gizonen lana, ez? Denan lana da. Nun zauden. Markatu, Ez hau handia izanik horrela ibiltzen gara bilaka bat besteari. Aritz! Atoz Matia, ez dizut erran. Atoz. Entzun duzu? Bale. Atoz bihotza. Bueno, badakizu orain zer egin behar dugun, ez? Zer egiten dugu, normalean? Garbitu. Eta zekin hasitzen gara? Pues, hauekin. Ziko gara hemendikan? Ginen ditugu, begira, egin behar duzu mesede bat. Kontrabentanak daude, ikusten duzu nola dauden gantxu eman gabe? Bai. Eman behar diozu gantxo favorez kanpotikan ez ibiltzeko aizeekin eta horrela, kolpeka horrela, bale? Behar ditugu mangiriak kendu Aritz. Esartzazu favorez horre armario barruan, bai? Non, gortin. Bai, hortxin leku horretan. Listot hori, bai? Bai. Hitzongi. Horrein joanen gara bertze gelara. Seia bederatzia izan daiteke akaso Egiberien mila biziko Ez nio ikerrendako xoko duen. Begira, boi dire, jostaiu lekokuak. Etortzen direnean Jose eta nien dugu bazkaldu, bale? Eiker, nien dugu bazkaldu? Nola da, bazkaldu, nola egiten dugu nianean, nola da? Behar dugu maia paratu, bai? Atoz, lagundu mesedez. Zu moldatzen zara primera maia paratzeko. Handire kubiertuak bira, eta edalontziak hemen, bale? Bueno, harreran, normalean nik egiten dut, baina nire atzetikan dauden nire semea, Joritz, eta nire senarra ere bai. Zer gertatzen da, normalean denbora gehiena dagona honetan naiz ni,
baina eurek ere balima daude bertan, eta ni ez nago, edo ni nago bertze gauzetan, eurek ere egiten dute. Alikta gehien gainera. Zengatikan, ez da ongi persona bat bakarra egotea. Bertzen azetzara etxetikan mugitzen alt. Orduan, nahi dutena da, eurek ere jakitea, eta jendeak ere, jakitea eurerire galdetzen aldiola. Topatzen balima da kalean edo horrela, edo nahi dula, edo belarra mozten ari dire jardinan edo horrela, galdetzen aldute gauzak eta moldatzen aldire eurekin ere. Bueno, egia da, gu kalokatzen dugu moduen ez duzu hemen bizi beharrikan, hemen egon beharrikan, Bada jendea, landaetxe osoa duena gu bezala, eta bizi da bertzerri batean edo kilometrotara landaetxetekan. Zer gertatzen da, gu hemen bertan bizi gara, baditu gauza honak eta txarrak. Ona du bertan zaudela eta bezero hori harremana goxotasun hori ematen diozula hurbiltasuna, zerbait arazo balimadu, zerbait ere ne balimadu galdetu turismo bidez. Muy buenas. No, dígame usted. Pensaba que era mi marido o mi hijo o así. ¿Qué posibilidades hay que se quede la amiga de Sofi con el nene? Guk ez dugu zegonik hemen, baina guri gustatzen zaigu eta egiten dugu gustura. Egia da batzutan ohituratzen dire, berdin zaiote goizko arratseko 12tan edo goizeko 8tan edo bazkaltzen ari zara eta bururatzen zaiote zerbait ere, iruditzen zaiote ez dagoela ordutegirikan. Baina, bueno, zure lana da ordutegi horiek jarri eta azaldu, ez? Bueno, pues barkatu orain bazkaltzen ari naiz, gerogo edo bihar edo polita da. Azkenean da gure hau da guria, da gure etxea, ez? Eta orduan azkenin ez duzu soldata bat edo ez duzu dirua, da zure gauz bat, orduan bizitzen duzu bertze modura. Bai, bada jende handiz errepikatzen duna, bai familiak, bai kuadrillak, ohiturak dituztenak, ez dakit, batzutan da, batzuek Eurovisionen aste bukaeran, eta gukarrat dugu Eurovisiboz, eta etortzen dira aste bukaera horretan. Normala da, gizonak eta bai kanpoan egitea lana, eta emakumea, matriarkado erraten denak, egitea eraman pixka landetxea eta horrela. Eta normalean izaten da gure izenean, eta kasunetan ere nire izenean dago. Jendia ez da harritzen. Nik uste gainera alderdi horretikan espero duten zertaz. Baserrietan horrela, joaten zarelikan emakumea da, gizonak egiten ditu kanpoko lana, eta etxe barruan eta bisitagiri eta kasu egiten diona eta atea zabaltzen dituna ezaten da emakumea. Bai, nire senarrak lantegien egiten du lana, ez? Eta handikan kanpo egiten ditu, bai ikusiko duzu, berak egiten ditu nire semeakin oheak eta horrela, aspiradora eta berak eurek pasatzen dute, errautxek bali madire baita ere, bai etxe barruko lanak ere bai. Baina egia da belarra moztu, apaindu behar balima da, puskatu da zerbait ere edo moldatu behar balima da, ikusi dut manpara bat zagoela pixkat mugituta, horiek denak bai egiten ditu senarrak. Zengatikan, ni ez neso bera trebea eta bera bai. Bai, txidezu. Barkatu. Hola, Xol? Ze, musu modu modez? Bai. Etorria? Zer moduz? Ongi. Ongi? Bai. Eman zaitu guzkia pixka bat, Ja, otzo egon ginen ondartzen. Dakozu sudurra eta dena gorri-gorria? Agitzongi. Ari nintzen erraten guain etorko datea, eta bazkalduko dugu lemiziko, eta gero ziko gara... Bai? Bai. Bale, agitzongi. Bueno, bera da, ez dizut erran, aiztin aipatu dugu da Joritz, da gure semezarrena, 19 urte ditu. Egondu da egun batzuk nojan, kanpoan, de parranda, eta 12 etorri da bazaukan inglesa, eta orain ordu bat ereten atera, eta heldu da bazkaltzera eta lanera, atope. Kaixo, ongi etorria, ratxaldeon. Berdin. Ongi? Agitzongi, zek ere bai? Bai. Iker, utxea jakire misko bat. Bueno, hau da nere senarra, hau da Jose Enrique. Ongi etorriak, Tibitzen zitela momenturiko berena bazkaldu eta gero lanan segitzeko. Bale? Ongi? Bertzik joan dire, ja? Bertzik joan dire, bai. Bai, agiz konten joan dire eta... Gusturat? Bai, agiz gustura. Eritza, zer moduz. Agitzongi. Bai, karri bat nozu frigutikan, badire arrautziak.
Ah, baina. Bale, pues ekarri mese, togiaritze, favorez? Bale? Seia bederatzia izan daiteke akaso, Iberien mila biziko gera. Buruz bera ikusi nahi badezu, desberdin sentitu nahi badezu, desegin txoriak buruan, hankak airean igo nahi badezu, bere gainean. Iker jaio zen 2003an, abuztuak 2an. Eta momentu horretan gu ez ginen jauztaz konturatu, baina handikan hilabete batzutara, beretzi hilabete zuelikan, konturatu ginen bigarrena izanik zehose desberdina zuela, adibidez. Jartzen genuen manta bat, eta mantaren gainean jostailu batzuek eta bera jostailuekin, tetzun kasorikan egiten, ez? Aldatzen zenuen jostailuak eta horrela, eta berdin segitzen zuen, etzun interesarikan, ez? Baina ekartzen zinuen mantaura belarrera, eta hor bai, zuzenean, belarra oso gustukoa du, oinu txikan ibiltzia eta horrela, eta hortikan zerbait ikusten genuen, ez? Urte bat niolen zuelikan, bai arrantzi guten, beharra berezia handiak izanen zitula, eta bizi guzidako orduan, ez ginek egun noraino, gero diagnostikorik ez ginuen, egia da hori burrukori izan zen gogorra, zertaz niretako diagnostikoat balima daukazu, badekizu nola bideratu lana edo zer duzun etxean, ez? Bertzenaz, ez dire beharra guziak ez dire berdinak, eta ez dakizu demora galtzen duzun egiten duzunakin eta horrela. Pixkanaka medikutan taibiliz lortu ginen Bilbon erratea autismo ez aukala, konfirmatu ziguten ja gure susmoak genituen ja, zertaz baditugu lagunak ere autismoa duten umeak eta horrela, eta ikusten ginen antzekoak eta horrela, eta horrekin ni behintzat lasaituzun handi hartu nuen, egia da. Zuk behar bada ez horremertze, ez zinun horremertzeko beharra, baina niretoko garrantzitsua zen. Nik gusten nuna zen, nahiz autismo izan, ala ez izan, pues beti gauz berak inbertu nuen, ez? Maitetxu bai, netzen enkasilatu eta hartzeko biliak. Bai, gero gaina hori jakinikan ere badekizu ez direk kasu guziak berdinak, baina zer lortzen aldun, zer ez du lortzen al, guk urte pilo bat bizitzu gara neginun hitz egitea. Ratia, ez dago likan ongi, batez ere, zergatikan egiten du nigar, ja mina duen, ja gozia duen, ja xerre dagon, ez dakigu, izaten aldu apendizitis bat eta ez dakigu zer duen, gu konturatu gara. Nik hemen bertan, ondizten erraten dut, badu behatza bat hemen, nozpatiera utzi du eta sendatu zaio bera bakarrikan. Segurnez momentu horretan nigarrak egin ditula eta ama bezala gogorra da ikustea zure semeak beharra izan du, nigarra egiten zuen eta zuk ez diozu lertu zertzuen, ez? Gero, pixkanaka ikasi dugu lehen egia da nigarra ondiz egiten zuen. Orain ikasi du berak ere gurekin begirada bidez eta lasaitzen pilo bat. Guk ere, batez ere nik ere ritmoa aldatu dut, lasaitu naiz pilo bat. Ikasi dut ni lasai egon behar dutela bera ongi egoteko. Egia da irakutsi nau pilo bat bizi honetan, Bertze prioritateak jarri ditut eta, bizimodu aldatua da. Baina gauz guziak, plana guziak, familia arrunta baten dako normala direnak eta ez du bi aldiz pentsatu behar egiteko edozin gauza, gu bai. Bai festa bat, bai ezkontza bat, edozin gauza dela, gureteko gogorra da, beti rekursuak, beti pres, beti... Bai. Ezkenin dugu mundua, Ikerren inguruan, ez? Ikerra berexia eta gure mundua da berexia. Eta gu amoldagatu gara berara, bera gure baita.
Bai. Pozik gaude eta, bueno, helburua hori da bizi honetan, ez? Egia da, badira gauza unitzere pentsatzen nuna ezkuna undaino ginen, eta... Lortzen ari gara. Horrela goiti hau adibidez oain dela urte batzuk zen, vamos, imposible. Edo bazkaltzera joatia jatetxe batera. Txuena, eta orain ja, bueno, dobik isego, lehen... Joan erostera edozin gauza, eta 2 minutos petu barro bali matzun zerrenda, lerruan antzen, ja zen kaskarra, aserre, eta denak itxerat. Zuk egin nahi juzu diferentzia, zala joriz? Bai, azkenian, txikitan mugituko zen, egia da dinakin lasaitzen joan dela, eta uraino nitzu zorkigo dago. Eta bai. Poliki, Hori da. Nahi bali madugu jendeak izautzea eta jakitea nola ulertu eta jakin nola harremandu eurekin behar duzu naturaltasunakin hitz egin, ez? Eta bere izenaz deitzen diote, eta errepikatzen dutenak galdetzen dute, eta aldatua ikusten diotela erraten dute, eta bueno, azken finean etxeko bat gehiago da, eta baina ongi, egia da agitz ongi, agitz gustura. Gure Iker. Niretoko hori da ikasi dutena batez ere Ikerrekin, ez? Ondiztan, bizi gara mundu batian, egia da, denak bezala nahi ditugu, mugikorrak, oporrak, ez dakize, hemen bazkaldu, baina ikasten duzut, igual adinarekin ere baino, Ikerrekin batez ere, mugak edo helmugak jarri behar direla hurbilekoak, ez? Azkenien izan duzu, ongi bizi behar duzu alai, duzun gutxi horrekin edo ondize horrekin ikasi behar duzu zoriontsu izaten, eta ez mirestu zerbait ere zaila dena edo, zertaz ondizten ura, miresten duzun ura lortzeko bidia ez da polita. Orduan, ez amestu duzun horrekin, familia, lana pixko behar duzu, diru izateko eta bizitzeko, familia, osasuna, eta etxekoak ongi, eta ingurukoak ongi. Eta lasai bizi, inori kalterikan egin gabe, eta ez dakit, nik uste den gutxi, baina denbora berin daun niz, da dena. Eskerrik asko, gero arte.